Maila altuko kantuak, baina kantuak ez dira ezer interpretazio on bat ez badago, alegia, interpretazioak ematen dio estruktura, ematen dio esentzia kantu on bati. Hemen alde bi horiek topatuko ditugu, alde batetik, esan bezala, sekulako kantua, sekulako indarra, ez bakarrik indar potentzial aldetik, baizik eta indar emozionala ere bai, sentikortasunez beteriko letrak eta metaforak eta aurkituko ditugu, oso baliogarriak, eta batez ere lerratuko gaituen alde positibo horretan, alde argi horretan lerratuko gaituzten kantuak topatuko ditugu hemen. Hasiera honetan, taldeak aukeratu duen errepertorioa distiratsua da, eta pertzepzio aldaketa horretarako baliatzen dute batez ere bi elementu oso importante, batetik tentsioak, ez, kantuetan dauden tentsioak, dauden erritmo potenteak, grabetasun hori, lurrari oso lotua dagoen alde bat, baina beste alde bat ere badute emozionala, oso zerutiarra edo oso gorantza doana, eta nik aipatuko nuke ginda horren brotxea, nolabait ere urrezko brotxea, ahotsen jokua, melodikoa, ahotsen jolas hori, zoragarri egiten dute kantuetan. Aipatu behar da baita ere, hainbat kolaborazio ere topatuko direla. Laster iristekotan dago Ainhoa, Cantalapiedra, kantu zoragarrian, oraintxe singela dan kantuan kolaboratzen du, sekulako indarra eta sekulako adierazgarritasuna ekartzen dio kantuari. Eta beste alde batean, Alex Sarduy topatuko dugu, beste kantu batean. Oso ondo aukeratuta daude kantuak kantarientzako eta oso ondo aprobetxatuta daude sinergia horiek, alegia. Bukatzeko esan beharko nuke, ni ere pertsonalki emozionatu nauen kantu bat ere badaola, nolabait ere ez da beharbada kanturik importantena edo nolabait ere bertsio badalako, Salvadorren heriotzean izeneko kantuaren bertsio on bat dago, oso tempo arinean eta oso ondo ikutua eta oso ondo egokitua. Baina, azken finean jakinda, beraiek ere ez zutela propio egin, Xabier hil zaneako, nolabait ere hemen kasualitate tamalez edo, tamalezko kasualitate batez, badago Xabierren figura hemen ere bai, eta nolabait ere adierazten du Xabierrek ere, belaunaldi gazteengan zuen indarra eta zuen ospea, ez, eta ahalmena.